Errematea urten ere azken etapak emango dio itzuliari, kasunetan Eibarko etapak. Bertan igoko dituzte mendaterik latzenak, eta denetan gogorrena, Krabelin. Egia da helmugatik oso urrun dagoela urten Krabelin. Artean 100 kilometrotik gora faltako dira helmugarako. Baina itzuliko mendaterik gogorrenak bere arrastoa utziko du txirrendularien gorpuzetan. Arrateraino 4 kilometro dira, batazbesteko penditza 10-tik gorakoa, leku askotan 17-18koa. Baina herripari gogorrenak 121 ere badira. Hain aldapa pikoak ateratzeko txirrendulariek oso garapen arinak, laburrak aukeratzen dituzte. Ez litzateke, harritzeko izango askoren autua, aurrean 28 hortzeko platera, eta atzean 32 hortzeko koroa izatea. Edo gutxienez horren parekideren bat. Beste aukera bat, 36 bider 30rekoa izan daiteke. Berriro dio, Krabelin aurten helmugatik oso urrun dago, baina itzuliko mendateri gogorrenak bere zigilua ezarri nahiko du.